Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan alkoholei buruzko bideo bat ikusiko dugu. Lehenengo eta behin jakin behar dugu zein den alkohol bat kimika organikoan. Kimika organikoan alkohol bat da karbono baten sustitutzaile batek H baten ordez, H bat ala gehiago, OH ordez aldatzen denean. Alkoholak primarioak, sekundarioak, ala tertserioak izan aldira. Zer izan da ditu hau? Adibidez, primarioak izango da gure karbonoan bi hidrogeno daukagu, alkohola, eta beste erradikal bat. Adibidez, gure kasu honetan izango zen CH2, OH, eta hemen adibidez metil bat ipintzen badugu. Hau, alkohol primario bat da. Alkohol sekundario bat geratuko da bi erradikal H ezberdinak diren bi erradikal eta alkohol bat, eta tertserioak H ezberdin diren hiru erradikal eta alkohol bat. Izendatzeko oso erraza da. Beste bideotan ikusi genuen bezala, lehenengo eta behin esan behar dugu zein karbotoan dago kokatuta gure alkohola. Eta nondik hasten bagara zenbatzeko jakiteko, alkohola hurbilen daukan muturretik hasten gara zenbatzen kasu honetan hemendik. Alkohola izendatzeko bakarrik alkohola badaukagu, gero ja beste bideotan ikusiko dugu batzuetan ez dela gertatzen, ol atxizkia erabiliko dugu. Kasu honetan, gure alkohola bigarren karbonoan dago, orduan hau izango da, bi, hiru, lau karbono dauka gure kate nagusia, orduan, butan, bi ol, izango da. Zer eta lotura guztiak, simpleak dira. Horrela ere editzen da, bi butanol, baina gauza gehiago daukagunean, lotura bikoitzak, hirukoitzak, edo beste konposatu batzuk, hau asko zailago izango da, orduan errazago da izango da, horrela idaztea beti. Eta, azkenik, jakin behar dugu, alkoholak, lotura bikoitzak ala hirukoitzak, baino garrantzitsuagoak direla. Orduan, kasu honetan, lotura bikoitza eta alkohol bat daukagunean, alkohola izan behar du zenbakirik txikiena. Orduan, mutur honetatik hasi behar gara zenbatzen. Zeren eta, mutur honetatik zenbatzen badugu, alkohola hirugarren karbonoan dago, eta hemendik zenbatzen badugu bigarren karbonoan. Berdin du, lotura bikoitza eta hirukoitza badaukagun, alkohola beti garrantzitsuagoa izango da. Orduan, kasu honetan izango da. Hau, kate nagusia, bi, hiru, lau karbono dituenez, but, orain, lotura bikoitzan dagoen, but, hiru, en, eta alkohola. Bi, ol izango da. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.